Euskal naziotasunaren aldeko desobedientzia zibila indarra hartzen ari da Euskal Herrian. Hala da, Andre eta Jaunok joan den astean Espainiako Felipe Printzea muskizen izan zen Petronorren koke plantaren inaugurazioan. Iñigo Urkullu lehendakaria eta Jose Luis Bilbao Bizkaiko ahaldun nagusia ez ziren bertan egon, intsumisio keinu nabarmenean. Gazte gara gazte, gazte gara gazte eta ez gaude konforme. Ba oso ondo iruditzen zait joan ez izana, baizu. Koke planta kutsatzailea da, baimenik gabe ereki zuten eta herritarren osasunari kalte egingo dio. Jode, ze gaizki ari zaren produktua saltzen. Koke ez da hori. Koke batzen gaituen da. Koke zoriona da. Koke elkarrekin pasatako momentu horiek guztiak dira. Koke zoriontasunaren erregaia. Ez esan, oraindik ez duzula interneten beranduegi saioa ikusi. Asteartero argia.comen.